Miresker, nik uste lan anenek, dugula modu batera dagoetzen ez. Nik orain dela 2 urte luze ikusi nuen liburu bat Nevadako biblioteka batean, bueno, liburu denda batean, eta niri historia personalak beti gustatu izan zaizkit. Eta hala zen, Joan Herrea honek idatzitako liburu bat, eta liburu horretan kontatzen zuen bere amaren historia, inglesez. Eta orduan ikartu nuen liburua, eta zen nintzen lehitzen liburu hori, ama sortua zen bankan, eta gero bankatik joan zen Ameriketara, 18 urtekin, eta han ezkondu zen, Lasan sortutako beste gizon batekin, Paris izeneko gizon batekin, Parisuen deitura, eta orduan liburua biziki polita zen, ni harritua, unkigarria. Eta nik hartu nuen liburua, eta hori esan dut, jode, hau, itzultzen aizenean berriz ere Nevadara, ikusi behar dut, non ibili zen ama, Maria zuen izan, Maria. Orduan joan izen toki bat bertzera, ez dakit egin dituen 2000 kilometro edo, 3 egunez, eta joan izen ikusten toki guztiak ze hoteletan, ja hotelak deseginak ez itxiak daude, mendietan non ibili ziren artzaintzan, eta haura ez. Eta azken egunean, 3 egun ziren, 3. egunean, nik hartu nuen, tartu ditan hotel batean hartu nuen mezua, Joan Herrearena, erraten zauten, bera jakin zuela, nonbait unibertsitatean edo jakin zuela, nian nintzela hori kurritzen eta ezagutu nahi ninduela. Eta orduan, azken egunean joan nintzen haren etxera. Ikusi nuen Andre bat, 84 edo 5 urtekoa, ezin dua zen aurki batean zegoen, baina manejatzen zen, idazten zuen, bezu bat lotua zuen horat, bestearekin idazten zuen, eta orduan, berarekin honitzen ordu pare bat, kontatu zian, ez zituen batera harreman honak amarekin, harreman txarrak zituen amarekin, zailak, hala ere liburua, eskribitua zuen liburua, pixka bat bakea egiteko bere amarekin. Ez zuen bakea egin, hil ondoan idatzi zuen hori My Mama Mary izeneko liburu hori ez. Eta orduan, atzeratzean, erantzatuen badu zuetako gota alako opari bat. Eta etorri zen, mai gainean jarri zizkidan bertze 3 liburu. Batean kontatzen zuen aitaren historia, bertze batean kontatzen zuen anaia arreben historia, 5 zirelako, eta bertzean kontatzen zuen bere senarraren historia. Senarra Baigorritarra zuen. Baigorri sortu da, baina hila zuen, zendua da orain dela 6-7 urte. Eta horren abioia, hasi nintzen irakurtzen, aitaren historia, Amanko aita. Aita izen zen gizona. Eta orduan haitu nuen inglesez, zaila, nerako zaila, biziki zaila egiten dizaida, baina lebiziko horriak euskaraz zegoen. Euskaraz, alako moduan idatzia, baina ongi, samurra polita eta nire baitan, etorri nintzen hona, idatzi nion alabarit, eta nion ez urdian. Zergatik ez zara mintzatzen zure amarekin. Eta egoren ez du duztik egiteko, zergatik ez du euskaraz egiten hori, zergatik ez du bihartzen, itzultzen euskara. Bai, hau egin adu aspaldi. Horren dela 10 bat urte edo. Torran, igorri zidan liburua, eta hau da liburua. Hartuta ditu nintzen, ritua, zeren, hau da bere, aita zenaren, aita gazte galdu zuen, bera aita 40 bat urte zituen, alabak orduan 19 urte, eta han bera zegoen, aitarekin, amarekin ez bezala, aitarekin lotura handia zuen, lotura emozionala handia ez. Eta orduan, hemen kontatzen da, aitaren historia lineala baino gehiago, aitarekin bizi zendako alako kuadro batzuk dira. Arrantxoa edo, koiotea edo, basamortua edo, dena delakoa ez. Laburrak eta bizik bolitak, baina, claro, harrigarriena, nik liburu hartu nuenean, harrigarriena zen, ezin nuen sinetzi, liburua bersutan zegoelako. Ez da posible, hau, zenik berari euskaraz egiten nion, eta ez ziren erantzuten. Beti inglesez egiten zuen, baina liburuan, eta orduan, hemen zer da liburua, liburuak ditu 2 parte, nik kontatzen dut, xehetasun handiarekin, sarrera luze bat egiten diot, kontatuz, familiaren historia, zer hori badu berez barneko interes handia nire ustez, interes biziki polita du, eta gero dago berak idatzitako liburua, baina
konperditualizateko ohar pila bat sartu izkio zen, betzenaz batzuetan zaila zen. Nik aldatu diot ortografia, gainetik beraino ortografia bakarrik, zaiatu nahi zezukizen bertze deus ere, eta mantentzen, berari bidali nion lehenik, eta oso pera pozik zegoen, ederki konprenditu duzu liburua eta biziki pozik nagoen duzun lanarekin. Berak ez du liburua ikusi oraingoz, berrik atzera delako, eta igorri nionean alabari erantzun zira beren dela 10 bat egun, nahizu atzera da liburua, hemen duzu liburua, bidaliko dizuet, eta bidali nion amari, zeren alabak argi zuen, erantzautan, kontu hau amak berak eraman nahi du, ez nik, berak eraman du, orduan berarekin izan ditut harreman oso, guztiak, baina betik azkeneko honetan kopia behar nion alabari. Eta idatzi zidan, eta erantzautan, idazten dizut ospitalean dago, besoa apurtu du, eta hautsi du atzo do, eta ospitalean dago. Beharrik bidali nirola. Liburua, historia polita da, zeren ez dut kontatuko hemen, baina bidali dauzkidan materialetan, argazkietan, ez dakitzen, azkeneko bertze liburu bat bidali zidan hor, eta han nik azkeneko realetik hasi nintzen ireki nuen, eta, erratzu ikusi nuen. Nahi arizkunen sortu anaiz, erratzu, etxetik 5 kilometrotara, 3 kilometrotara, eta horrak itzen da historia. Nik nebadan hasi nuen historia hau, historiaren berri han izan duen, baina akitu erratzun dakitzen da. Ez du kontatuko, zer, hori irakurri behar. Bai, ez, nahi dut, irakurri behar dizu zatitxo bat, ikusteko ze duen honek, ze itxura duen liburuak. Begira, hau, hemen kontatzen du artzain baten, hau bazuten rantxo bat fuertea, eta artzain baten historia. Artzain hau ikusiko duzuenez, artzain honek utzia zuen Andrea hemen, bera joan zen artzaina gaztea, eta zuten ume txiki bat, eta horren kontatzen du ikusteko ze itxura honek. Fermintzen bertze artzain bat, gizona hain fina, emazte alabak utzirik, frantziatik zen Gina. Urte batzuen burian joain zela familiaren seka, sekulan ez zuen ikusia anemari bere neska. Baina beti zen aurrura Ferminen burian, bere familia tipiaz beti pensamendian. Ikusten ziren alaba honditzen potretetan, emaztiak igorriz ardura bere berrietan. Fermine beti nahi izan biak unara jitea, emaztiak familia zinutziz sobera beldurtea. Igortzen baizuen sos Ameriketara jiteko, baina emaztia beldur baitzen bizia kanbiatzeko. Holaxez bizi zen Fermin, potretekin bakarrik, alabaren penarekin segur bihotza beterik. Anitz lekutan baitzen azpen arbolian pikatia, bere alabaren izena etaren sortzeko urtia, arboletan egiten zituzten marrak. Hainbertze urtegonik ardura izkiriaturik jarri zen Fermin gaixua desesperaturik. Enea nahiek maite izanez, arekin ziren ardura, jostakina baitzen Fermin, gizon goxo hura. Aitak eroten zien beti zela artzaina ederrena, bildotza hundien egiteko zela berena. Enetako hartu baitzien amodio bat handia, haren bihotzian nik beterik ane Marien lekia. Bihotza handia izanez, anitz amodio maiteko, ez dut sekula bihotzian izan emazteari barkatzeko. Aitak emazakon sosa bera Europara joaiteko. Gero familia harturik berriz arrantxora jiteko. Primaderan partitzeko zen Fermin gelditu, baina otoño hartan egin zen eritu. Garrapata usikitik Rocky Mountain sukarra harrapatu eta 10 egune gabe zen gizona garbitu. Horitzen naiz aitaren penak eta haren ligarraz. Horitzen naiz Ferminen amodio eta fede indarrez. Horitzen niz, heldu zela elur zuria zerutik, manta bezala jarri baitzen, haren irarri gainetik.